Mundua pitzatuta dago, baina antze gabiltza oinez, album ilustratua eta antzeslana aurkeztu dituzte gaur Donostian. Arkaitzkan okidatzi du Fernando Bernuesek zuzendutako antzeslanean oinarrituta dagoen album ilustratua, eta Isabel Ergerak egin ditu ilustrazioak. Antzeslana abenduaren 11an estreinatuko dute, eta taula gainean, Sara Kosar, Miren Arrieta eta Asier Hernandez aktoreak ikusiko ditugu. Egitasmoak liburutegiei eta literaturari omenaldia egin nahi die, gazteak literaturaren mundura erakartzeko asmoz. Antzeslana sortzen da lehenik eta behin Fernando Bernuesen ideia batetik, berak bazeukan ideia hau, hegazkinak alabari, paperezko hegazkinak bidaltzen zizkion pertsona baten historia kontatzekoa, eta hegazkin horietako bakoitzean jartzen zion desafio txiki bat literatura unibertsalarekin lotua, dela aipu bat, pertsonaia bat edo pasarte labur bat, ezta? Da aita bat, arazoak dauzkana bere alabarekin komunikatzeko, eta aurkitzen du literaturan, eta Agata izeneko liburu zain batean, aurkitzen du aitzakia eta konplizidadea alabarekin duen harreman hori berrezartzeko. Orduan batetik badago aitaren eta gaur hemen alabarena egiten duen Miren Arrieta ez dago, baina bien arteko komunikazio hori, eta bestetik izango genuke liburutegiei egindako omenaldi txiki bat, ez? Agataren pertsonaia pixka bat alaba horri erakusten diona edo araba hori zaletzen duena literaturara. Ohikoena behar bada da, liburu batean oinarrituta antzeslan bat egitea, hori askotan egiten da, ez? Baina kasu honetan alderantzizkoa da bidea, lehenbizi antzeslana idatzi zen, gero liburua, eta antzeslanean bertan aurkezten da liburua. Orduan badago horrelako jolas bat, ez? Aurkezten den liburua benetako liburu bat da, eta antzeslanean kontatzen dena liburuan kontatutakoa da, bere aldaketa txoekin. Orduan badago baita ere fetitxe hori, protagonista da idazlea bihurtuko den haur bat, eta idazle bihurtuko den haur hori marrazkilaria da, idazlea da, eta aurkezten duen liburua berak idatzi du, ez nik. Beraz, hori da jolasa. Lau hizkuntzatan aurkeztuko da, valentzianoz, galegoz, euskeraz eta erderaz. Euskeraz oin abenduaren 11an estrenatzen dugu hemen, Santa Teresa konbentuan, eta erderaz ere laster egingo dute in extremisekoek Iruñako talde batek. Eta hori, lau hizkuntzatan eginda, liburua momentuz, uste dute euskeraz eta erderaz argitaratuta dagoela, baina galegoz eta valentzianoz ere berehala argitaratuko da. Eta guk hori ditugu euskaraz egin ditugu ja pase batzuk umeekin ere, entxegoetan ari ginela, eta egia esan oso harrera hona eduki du, umeak oso gustora hartu dute historia berezi hau, ze gauza asko kontatzen dituen historioa da, eta ez da antzeslan erreixa esango nuke kakotxen artean, bueno, hitzaren sinpletasunean, sinpletasunean. Esan oso antzeslan landua dala, oso gauza sakona kontatzen ditula ere, literaturan barrean sartzen da, emozioak, oso hunkigarria da historia ere, baina umeak oso gustora sartu dira historian eta uste dut oso ondo funtzionatu dula. 11tik 16ra guk dakigunez eskolarrak izango dira, eta gero azkeneko larun batean, azkenekoan 16an, hemen bertan, denak hemen bertan, publikoarentzat irekita, eta hori azaroaren azkeneko astean irekitzen dela usten dut, esan dula, larun batean orokorrean publiko guztiak ikusi ahal izateko ikuskizunareko salmenta.